Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Prest, geografia galdera, Imanol. Zora luzen gaude, beraz hau? De bai, bai, aza. Bai, egia da justu ibai zati honetan, ibai antza hundirik ez duela, baina hala esaten diogu, bai. Ba, ura desente pasatzen da hemendik, eh? Ura izatea ez da ibai izateko baldintza bakarra. Egia da, honek ura izan baduela, baina egokiagoa litzateke esatea, hainbeste eraikitzeagatik, ibai hau ubide bihurtu dela. Egia esan, etxeak gainean daude. Bai, arazo horixe bera dugu ere, Kantauriar isurialdeko hainbat udalerritan. Baiara estuak dira, eraikitzeko ere mugutxi dago, eta horregatik garai batean, etxeak ibaiaren ondo-ondoan egiten zituzten, uholde arriskua kontutan hartu gabe. Eta orain zer? Ba, gaur egun horrelako bideratzeak pertsonak bizi diren eremuak uholde arriskuan daudenean soilik egiten ditugu, baldin eta beste aukera bideragarriagorik ez baldin badago eta beti ere modurik naturalenean, baina halako eremutan ikusten duzunez nahiko zaila gertatzen da. Ez du erresa ematen. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, Auzolana.